Tartalok, basa jaunak, erensugeak, gauekoak dira amona askok, aur ginela beren kontakizunetan erabiltzen zituzten pertsonaietako batzuk 100 urte Iberiar penintsulako iparraldeko lurraldeetan, Pirinioen magalean eta Ebro ibarrean bizitzen emandako herri baten usadioak, gertakari historiko nobelatuak, ahozko tradizioak guri transmititzeko. Urtiak aurrera eta beste testu batzuk, beste hizkuntza batzuetan irakurrita, egiaztatu genuen pertsonaia horiek beste kultura batzuetan ere existitzen zirela, beste izen batzuekin, baina balio izan dutela gure kulturari lotutako tradizioak belaunaldi transmititu eta kontserbatzeko emozioaren, hurbiltasunaren, maitasunaren bidez. Historio zoragarri horien zaindari izan diren pertsonai horiek guztiak hizkuntza bati, euskarari kasunetan lotuta zeuden eta horrek esanai berezi bat ematen zien eta ematen die. Esanahia berezi horrek azaltzen zuen eta zentzua ematen die gaur egun ere Pirinioen eta Ebro ibarraren arteko lurralde honetan oraindik ere gertatzen diren egoera, jokabide eta egitate askori. Aintzinako hizkuntza bat, gramatika egitura eder eta zuzenekoa, Rafael Juste neurobiologoak behin aipatu duen bezala, hizkuntza eder bat Espainiako eta Europako ikastetxe guztietan irakatsi beharko luketena, Europan ez baitaukagu beste hizkuntza aurre indoeuropearrik. Gramatika egitura zorrotz eta sinestezina eta mundua zuzenean deskribatzeko modu bat dituena. Justeri, beste 100.000 pertsonari bezala, euskara zoragarria iruritzen zaigu. Hori dela eta, 100 urte hauetan, euskaltzaindia egiten aritu den duintzelan hori maila guztietan jarraitu eta babestu behar dugun eredu bat da. Administrazioan, komunikazioan, ikasketetan, haren zabalkundean. Lan hori euskaltzaindiak egin du azken 100 urteetan eta Nafarroan euskararen ama baita, geure buruari proposatu behar diogu aintzinako bezain gaurkoa den hizkuntza baten eta batez ere bakarra eta Nafarroako herritarren altxor ukiezinaren den hizkuntza baten bosgarailua eta erreferentzia izatea. Nafarroan, gizartearen zati handienak ulertzen du euskara geure hizkuntza propioa dela, baina hizkuntza minorizatu bilakatu da, babesa eta sustapena behar dituena herritar guztion ondarea den heinean. Hala ageri da jasota foru legean eta erregio edo gutxiengoen hizkuntzen Europako kartan ere, zeina Espainiak 1982 urtean sinatu eta 2001 urtean berretsi baitzuen. Europako kartan, argiro baieztatzen da neurri bereziak hartu behar direla erregioen edo gutxiengoen hizkuntzen mesedetan, hiztun horien eta gainerako herritarren arteko berdintasuna sustatzera bideratuak eta hiztun horien egoeraintzat hartuko dituztenak. Asmoa da, azken finean, legeak garatzen jarraitzea. Euskararen erabilera normal eta ofiziala arautzen jarraitzea gizarte bizikedetzaren arloetan eta nola ez irakaskuntzan. Herritarrok euskaraz jakiteko eta euskara erabiltzeko dugun eskubidea babestea eta eskubide hori gauzatzeko tresnak definitzea. Euskararen biziberritzea eta garapen babestea erabilia sustatzeko neurriak hartuz, euskararen erabilera eta irakaskuntza bermatzea borondatezkotasun, mailakatze eta begirune irizpidei jarraiki eta Nafarroako errealitate soziolinguistikoaren arabera. Jakin beharra dugu, ezen hizkuntza dibertsitatearen gutxitzeak berekin dakartzala kultur aniztasun eta askotariko hau osatzen dugun gizarteon uniformizatzeak, hizkuntza eta kultura politikoki nagusien mesedetan gure gizartearen, gure kontinentearen pobretzea dakarrela.
UNESCO jada 2003ean aipatzen zuen bezala, hizkuntza bat desagertzeko arriskuan egotea kanpoko indarren eraginaren emaitza izan daiteke. Indar ekonomikoak, erlijiosoak, kulturalak, hezkuntzazkoak eta haren militarrak ere. Baina aldi berean, barne indarren arrazoiak gerta daitezke. Esate baterako, erkideko batek bere hizkuntzarekiko jarrera negatiboa izatea. Eta azken hori da dramatikoena, geure ustez, halako egoera gertatzen non eta geure buruari plural esaten diogun estatu demokratikoetan. Nola nahi ere, arrazoi horiek guztiek amaieran tradizio linguistiko eta kulturalaren belaunaldien arteko transmisioa mugatzea dakarte. Bestelako kultur ondasun batzuk, ordea, sustatu eta lagundu egiten dira. Eta horixe izan nintzateke, hizkuntzaren erabilera politikoa eta hura jaurtigai baten moduan erabiltzea, drama eta arrisku handiena ekarriko lukeena euskara bizirik irauteari begira, eta horren bestez, tradizio kultural horien bizirik irauteari begira, tartaloak, basajaunak, herensugeak eta gauekoak bizirik irauteari begira. Mila esker eta launa guztioi.